1783an sukar horiaren epidemia bizi izan zuten Filadelfia hirian. Sasoi hartan Filadelfia estatu batuetako hiriburua zen eta herrialdeko hiririk populatuena. Hilabete gutxiren buruan, biztanleen 10% hiltzen gaixotasunaren ondorioz. Oso erraza zen gaixoak identifikatzea, azala goitik bera horitzen zitzaielako. Agintariak etxita zeuden. Denetarik gertatu zen 40 aldiak, kanpaina ospitaleak, baina batez ere izua izan zen nagusi, izan ere inorketzekien oraindik zerk eragiten zuen sukar horia, ez da nola transmititzen zen ere. Stabins Firth 9 urteko umea izuak jota bizi zen pertsona horietako bat izan zen. Umeak bizirautea lortu zuen, baina esperientzia hark arrasto sakona utzi zion. Hain sakona non medikuntza ikasi baitzuen. Ikasketak bukatu horretik sukar horiaren gauzaren bila hasi zen. Firthek argi zeukan ez zela kutsakorra, eta gaur egun zoroa eta arriskutsua irudituko litzaigukeen erabaki bat hartu zuen. Bere buruarekin esperimentatzea erabaki zuen. Noizbait epidemia atzean utzi bazuten ere, hirian gaixoak zeuden oraindik. Firth haiengana joan zen gauza bakar bat lortu nahi zuen, haien gorakoa. Firthek besoetan zauriak egin eta gaixoen gorakoa jarri zuen bertan. Etzen kutsatu, eta horrek aurrera egiteko indarra eman zion. Gorakoa edalontzi batean jarri eta bertatik edan zuen. Horrekin ere etzen kutsatu. Bere tesian argitaratu zituen ondorio guztiak. Sukar kaltegarriari buruzko tratatua. Lanean argi utzi zuen gaixotasuna ez zela kutsakorra. Gaur egun ordea badakigu kutsakorra dela, ikterizia sortzen duen birus batek eragiten du sukar horia, eta horregatik horitzen zaie azala gaixoei, eta badakigu halaber Aedes eltxoa dela gaixotasunaren eramaile nagusia. Ez dago sendabiderik eta txertoa badagoen arren oraindik urtean 30.000 lagun inguru hiltzeko gai da gaixotasuna. Orduan zergatik etzen kutsatu Firth? Ziur asko zaurietan jartzeko eta edateko erabili zituen gorakoak ez zeudelako kutsatuta. Nolanahi ere gauza bat ziurra da. Baliteke Firth ez izate oso zientzialari ona, baina zalantzarik gabe zoria alde izan zuen.